Blogean dauden bigarren asteko ariketak dira. Guztietan zuriak mugitzen du. Eta xake mate eman behar du hurrengo mugimenduan. Hemen, xake bikoitzaren garrantzia ikusiko dugu. Zaldiak xake eman dezake ez azpitik, baina jan dezakegu zaldi hori. Baldin eta aldi berean beste xakerik ez dagoen. Kasu honetan badago, gazteluak ere xake ematen du. Eta elauko alfilak H7 erazten duenez, eta H6ko alfilak F8 xake emate da. Zalia E7, xake emate. Hau errazagoa da. Hemen alfil eta dama bateria dugu. Eta bakarrik mateten laukia topatu behar dugu. G7 ez denez, alfil beltzak babesten duelako H8 izango da. Dama H8, xake emate. Hemen, konturatu behar gera, errege beltzak ezin duela mugitu. Beraz, xake bat, besterik aldatzen ez dena, mate izango da. Bi piezek eman dezakete xake. Gazteluak xake ematen badu, beltzak jango luke. Beraz, hau ez da erantzuna. Bestea, zaldia da. Eta jan ezin denez, mate izango da. Zaldia B6, mate. Hemen bi piezek ere eman dezakete xake, zaldia eta dama. Zaldiak ematen badu, gazteluak jango luke. Damak ematen badu, erregeak ezin du jan, zaldiak babesten duelako. Beraz, mate da. Dama H7, mate. Hemen zaldia bakarrik eman dezake xake. Baina F7 lokia ere atakatu behar du. Hortik ihes egin dezakelako errege beltzak. Eta hori lor daiteke, zaldia D6, xake emate. Hau, pixka bat zailagoa da. Damak eman dezake xake. Bi lokitan. Dorreak ere eman dezake. Baina damak H7 ere atakatzen du. Eta damarekin xake ematen badugu H7 erasotzeke utziko genuke. Beraz, erantzuna, gaztelua E8 xake ematera.